Egunon denoi, eta ongi etorri bideo tutorial honetara. Hemen aurkezten dizuegu, haur eta nerabeen aurkako indarkeriaren aurrean jarduteko protokoloa. Kirolaren eta aisialdiaren eremuan, Nafarroako Foru Komunitateko Kirol Erakundeentzat. Nafarroako Kirolaren Institutuak egin du, erakunde hauekin lankidetzan. Nafarroako Gazteriaren Institutua, Nafarroako Berdintasunerako Institutua, eta Migrazio Politiketako eta Justiziako Departamentua. Hemen aurkezten dizuegun protokolo hau, nahita ez bete behar dute, Nafarroako Foru Komunitatean Kirolaren eta Aisialdiaren eremuan, adingabeekin lan egiten duten erakunde guztiek, 8/2021 lege organikoaren arabera. 47. artikulua. Hasteko, gogora ekarri nahi ditugu bi argitalpen garrantzitsu. Lagunduko baitigute ulertzen orain arte egina dugun bidea. Lehenbizikoa Europako azterlan bat da. CASES proiektua izenekoa. Proiektu horrek, hainbat datu eman zituen aurrek eta nerabeek kirolaren eremuan, naiz kiroletik kanpo jasandako indarkeriaren eta kalteen prevalentziari buruz. Bigarrena da, 8/2021 lege organikoa. Ekainaren 4ukoa, aurrei eta nerabeei indarkeriaren aurrean, babes integrala emateari buruzkoa. Legeak betebehar batzuk ezartzen dizkie administrazio publikoei eta kirol, eta aisialdi erakundeei, ingurune seguruak sor ditzaten, eta adingabeei babes integrala eman diezaieten indarkeriaren aurrean. Protokoloak bi zati ditu. Lehenengo zatian jasotzen dira. Arau esparruarekin eta legetik eratorritako betebeharrekin lotutako alderdiak. Bigarren zatian, protokolo eredu bat sartu dugu eranskinekin. Kirol eta aisialdi erakunde bakoitzak dokumentua dagokion testuinguruan kokatu beharko du, eta gehitu beharko dio proposatutako helburua lortzeko beharrezkotzat jotzen duen guztia. Izan ere, ez dezagun ahantz, helburua da kirolean eta aisialdian indarkeria desagerraraztea, eta haur eta nerabeentzako ingurune seguruak sortzea. Lehenengo zatiak, lehen azaldu dugun bezala, jasotzen ditu lege esparrua eta indarkeriaren prevalentziari buruz aurretik egindako azterlanak. Funtsezko hiru kontzepturen definizioak biltzen ditu, indarkeria, tratu ona, eta ingurune segurua. Oso garrantzitsua da kirol erakunde batean hiru kontzeptu horiei esanahi bera ematea. Gainera, legeak berak, 48. artikuluan, babes ordezkariaren figura sortzen du. Figura hori funtsezkoa da bere ardurapean dituen zeregin eta erantzukizunengatik. Lehen zati horren 4. puntuan, aipatzen da kirol erakundeek eta administrazio publikoek zer jarduketa eta prebentzio neurri aplikatu behar dituzten, aurrak eta nerabeak babesteko kirolaren eremuan. Dokumentuaren lehen zati horren bukaeran, bibliografia bat dago, eta hor ageri dira erreferentziazko arau esparrua, materialak eta baliabideak. Orain, protokoloaren bigarren zatia ikusiko dugu. Lehenengo puntuan, jasotzen da kirol erakundeak protokoloarekin duen betebeharra. Erakundeko gobernu organoek onetzi behar dute, eta urtero berrikusi behar da. Eta bigarren puntuan, zerrendatzen dira kirol erakundeak hartzen dituen konpromisoak, ingurune seguruak, eta tratu onekoak eraikitzeko. 3. puntuan, protokoloaren aplikazio eremua azaltzen da. Dokumentuan adierazten den bezala, erakundeak eta hura osatzen duten pertsona guztiek, egiten duten barneko eta kanpoko jarduera orori eragiten dio. 4. puntuan, prebentzioaren arloko zereginen zerrenda bat aipatzen da, eta honako hauek nabarmentzen dira. Babes ordezkariek izendapena, erakundearen beraren arriskuen analisia. Horrek lagunduko du indarkeriazko egoerak edo jokabideak gertatzen direnean goiz detektatzen eta jarduten, baina batez ere horrelakoen prebentzioan. Beste zeregin garrantzitsua da erakundearen protokoloa bera egitea eta zabaltzea. Baita ere, haur eta nerabeen oinarrizko eskubideen arloko hasierako eta etengabeko prestakuntza espezializatua ematea, erakundean parte hartzen duten pertsona guztiei. Azkenik, adibide gisa, balizko arrisku egoeren eta proposatutako prebentzio ekintzen laburpen taula bat erantzi da.
Erakundeak egokitzat jotzen dituen beste egoera batzuk gehitu ditzake. Bostgarren puntuan zerrendatzen da. Nola esku hartu behar duen erakundeak indarkeriazko jokabide baten berri izatean. Entitateko edozeinek indarkeriazko ekintza bat ikusten badu, berehala jakinarazi behar du. Babes ordezkariak hasiera ematen dio prozedurari, implikatutako aldeekin harremanetan jarriz eta informazioa bilduz. Ezinbestekoa da konfidentzialtasun printzipioari eustea. Kasua harina denean, bitartekaritzaren bidez konpontzen saiatu behar da. Kasuaren larritasunaren arabera, kautelazko neurriak proposatu behar dira. Babes ordezkariak txosten bat idatzi beharko du ateratako ondorioekin, eta erakundeko organo eskudunari helarazi beharko dio. Zigor kodean delitu gisa tipifikatutako jokabideak, agintaritza eskudunari jakinarazi behar zaizkio. Dokumentuak kuadro baten bidez adierazten du egin beharreko ekintzak indarkeria kasu bat gertatzen denean. Prozesuari hasiera emateko, babes ordezkariari jakinarazi behar zaio eta eskabide horria bete behar da. Egoera baloratu ondoren, kontuan izan behar dugu oso larria bada, dagokion agintaritzara bideratu beharko dela. Larria bada eta ez badakigu nola egin aurre, laguntza eta aholkularitza eska ditzakegu, eta garina bada, babes ordezkariak inplikatutako aldeen laguntzarekin konpon dezake. Kuadroaren beheko aldean, zehazten dira prozesua ebazteko kontuan hartu beharreko ekintza batzuk. Azkenik, babes ordezkaria arduratuko da kasuaren txostena erregistratzeaz, eta urteko memorian jasoko da. Seigarren puntuan, protokoloa aplikatzeari eta jarraipena egiteari dagokionez, kuadro batean zehaztu dira egin beharreko zereginak eta horiek betetzen direla ziurtatzeko ekintzak. Inprimaki eredu bat gehitu da, laguntza eskaera deitu dioguna. Horren bidez, edozeinek aukera izaten du babes ordezkariari idatziz jakinarazteko indarkeria kasu posible bat dagoela. Komunikazio hori ahoz ere egin daiteke. Nolanahi ere, salaketa guztiak laguntza dokumentuan erregistratu beharko dira. Azkenik, lehenengo eranskinean, erakundearen babes ordezkaria izendatzeko eta ari eginkizunak esleitzeko dokumentu eredu bat erantzi da. Figura hori izendatzea da protokoloaren aplikazioan egin beharreko lehenbiziko zeregina. Hitz gutxitan, Nafarroako Kirolaren Institutuak onetzi du, 84/2023 ebazpenaren bidez, haur eta nerabeen aurkako indarkeriaren aurrean jarduteko protokoloa. 8/2021 lege organikoa betez. Protokolo hori nahita ez bete behar dute Nafarroako foru komunitatean kirolaren eta aisialdiaren eremuan adingabeekin lan egiten duten erakunde guztiek. Protokoloak bi zati ditu. Lehenengo zatia jasotzen dira arau esparruarekin, eta legetik eratorritako betebeharrekin lotutako alderdiak. Bigarren zatian, protokolo eredu bat sartu dugu eranskinekin. Protokolo ereduak ezartzen du, zer eginkizun bete behar dituen kirol erakunde batek, ingurune seguruak eta tratu onekoak eraikitzeko, bai eta indarkeria kasu bat gertatzen denean, zer ekintza egin behar dituen ere. Horien artean honako hauek nabarmentzen dira. Erakundeko babes ordezkaria izendatu, erakundearen protokoloa onetzi eta zabaldu, adingabearen babesari buruzko prestakuntza espezifikoa, eta indarkeria kasuen erregistroa eta monitorizazioa.